Maiatzaren erdialdean, Emeki Emakume Elkarteak emakumeen pala txapelketaren 7. edizioari hasiera eman zion, hemen Soere eta Frontoian. Maiatzean kanporaketak jokatu dituzte eta ekainaren 4ean finala jokatuko dute Jostaldin. Gaur horren inguruan gehiago jakiteko, Xuxuna Otxoteko eta Izaskun Amunarriz ditugu gurekin, kaixo? Kaixo. Bueno, 2 urteren ondoren ez, pandemiatik ez zenuten txapelketa antolatu eta berriz ere martxan jartzea, garrantzizkoa da zuentzat pentsatzen dut, ez? Berez, 80. hamarkadan Emekik ja antolatzen zituen, eta gaina oso jendituak ziren, jende asko etortzen zen kanpotikan, baina gero, etenda egon ziren urte batzuk, egon zen, eta gero berreskuratu zen berriro 2019an. Orduan hasi ginen berriz, txapelketan, binon pandemiagatik gelditu zen. Bi urtez. Bi urtez, bai. Eta pandemia urtean, berriz, pandemia ondoren hasi ginen txapelketak ostatzen. Azken 2 asteburuetan kanporaketa jokatu dituzue, asteburu honetan ere 3. kanporaketa jokatuko duzue. Nola joan da? Nola joan dire asteburuak, goizetan jokatzen dituzue partidak? Maila egondu da, zuek ezagunak ere izanen zarete zuen artean. Nola ikusi duzue berriz ere martxan jartzea txapelketa hau? Egia esan, aurtengo txapelketa bai, pixko gure arteko txapelketa bat izaten ari dela, egia esan. Iaz, adibidez, kanpotikan torri ziren beste bikotiak, maila altuko bikotiak gainera, oso maila altukoak, esan behar da. Gu azkenean etortzen gara, entrenatzen dugu, eta ez gara kirolariak edo, esaten bezala, profesionalak ez. Eta aurten, bai, maila bada, sartu da, jende berria sartu da, lehenago tenketian eta aritutako jendia, eta sumatzen da, eta giro eharra, eta bentsat ongi pasatzeko eharra izaten da. Gero, ekainaren 4ean finala jokatuko duzue Jostaldin. Jostaldin jokatzea ere, pentsatzen dutez, garrantzi handikoa dela, ez dakit zaila izan den hori lortzea, edo, lortu duzue eta horregonen zarete final aurrekoak eta finala jokatzen. Ikusten gero, importantia zela Jostaldi bezalako pilotaleku batia ibiltzea, naiz eta normalean entrenamentuak eta hemen egiten genituen, lortu genuen hartzia egun bat, behintzat han entrenatzeko. Aste harretan ara juten gara eta beste asteko 2 egunetan hemen, Soroetan. Baina naiz eta txapelketako egun gehienak hemen jolastu, finala Jostaldenengo da. Eta sumatzen da gainera Frontoia difentia, hundiagoa, hau pixko bat itxekoa dugu ja, eta bai, baina ongi moldatzen gara nire. Biletan ondo. Eta, 7. aldia da txapelketa hau ospatzen dela, aipatu dugu, ez, 80. hamarkadatik daramatza zuela hau ospatzen. 7. aldia izateko, hori ere garrantzizkoa da, ez, 7 aldiz antolatzea. Bai, eta espero dugu gehiagotan izatea, eta jende gehiago gauzak eta azkenan hortarako ditugu, ez, jende gehiago animatzeko, giroa kristona da, kirola egiten dugu, ikasten dugu, eta emakumeak eskat animatzia Frontoiak eta okupatzea. Azkenean oso emakume gutxi biltzen da hemen, pilotan. Zuek lan egiten duzue pixka bat hortan ere, eta horregatik sortu zenuten taldetxo bat entrenatzeko, ez? Astero elkartzen zarete entrenatzera. Nola sortu zen pixka bat hori, txapelketaren arira edo lehenagotik egin zenuten? Berez izan zen, 2019ko txapelketa da gero, ikusi zen beharra pixkat frontoitan aritzeko. Maila ez zen oso handia, ez zen oso altua, eta orduan erabaki genuen elkartzea lagun talde bat eta pixkat ibiltzi. Entrenatu behar zela, eta hobetu, eta txapelketara eta gero txapelketa zegoen bakoitzen, friki jakinatzen genuen, eta orduan maizago etortzen ginen entrenatzea, eta talde polita dago, giro ederra, eta horrekin aurrera. Bai, eta asteartetan Jostaldin, asteazkenetan eta ostegunetan hemen, Soroetan, egoten gara 6-tatik 9-tara, eta hori, puntatzen gara desente, batzutan 10, 12, 14, eta ditugu partidok, entrenamentu, eta haren guztitakoa gainera, 12 urtetatik, bada baten bat 73 edo. Bai. Maila desberdin asko eta adin desberdin asko.
Bueno, taldetxoa sortu duzu, baina kostatu zaizue edo ikusten duzu zailtasunik emakumeak hurbiltzera zuengana, entrenatzera, palan aritzera, ikusten duzu zailtasuna badela edo, bueno, hemen inguruan nahiko erraz egin duzu edo? Ez dakiz esan, egia da, duela 2 urteko jendetsu berbera garela, jende berria etorri da, ez dakit emakumeengana iritsi ote den, hemen sortu den pala talde hau edo ez nago ziur. Jendia bada, esan duana batzutan, 16 bat juntatzen gara, niretzako hori asko da, eta entrenamendu baterako asko da gainera, ez da, hala ere, falta da. Nik uste kostatzen dela jendea eta hurbiltzia. Milion egia da behin hurbiltzen dela, ja engantxatzen da. Osea, hemen gelditzen da, eta jarraitzen du etortzen entrenamentuetara. Alde batetik hori, pixkat zuen lana da baita, ez? Jendea erakartzea eta hemen gelditzea. Ez bakarrik txapelketa antolatzea eta horrelako entrenamenduak, baizik eta, taldetxo hau ere aldarrikapen moduko zerbait dela, ez? Bai, lan asko. Pixkat hori aipatu duzuena, ez? Emakumeak frontoiera hurbiltzea beharrezkoa dela, ez? Bere lekua hartu behar duela baita, eta horretan lan egiten duzuela zuek ere. Frontoia okupatzen dugu, baina egia da kostatzen dela jendia hurbiltzea, kostatzen da emakumeak hurbiltzea, orduan hemendikan botatzen dugu, animatzen dugu, eta probatzia eta... Bai, eta batez ere berriro esanen dut, sortzen den giroa dugun elkartasun giro erlazio oso ona da. Txapelketak ongi dire, txapelketa finaleko post-bazkarilla hobea. Orduan, nik uste giro, merezidu. Eta uste dut lanean zabiltzatela baita edo zuen intentzioa bertze herri edo leku batzuetako emakume taldekin harremana sortzea ere badela, ez? Bai, gu ez gaude hortan, baina bada talde bat pixkat mugitzen nahi dena eta ja kontaktuan jarri dena beste herritako beste taldekin, emakumeen taldekin, eta pentsatu dut aurten honezkero ja ez, baina datorren urteko kursorako edo, pentsatu dut ja ingotxugula partideak ja naziak, beste herritako... Bai, beste ligilla bat edo, beste herritako... Eta batez ere pixko bat, gure antzera dabilen jendiakin, ez? Jendiak, emakumeek beldurra ez dezatela izan, ona etorri eta ez diote emanen edo edo txarra nahi ez da hori asuntoa, ez da profesionala, hemen ematen diogu, ikasten da eta ematen zaio. Helburua da pixkat frontoia okupatzia eta ondo pasatzia. Liberian, gorputza pixka mugitzia. Eta gero txapelketako ongi direz, badago hor ere saltxa, grina eta irabazi naia eta... Bai, horrek ematen jo baita. Xarma. Azkenik, urrengo helburu hurbilena final hori izanen duzu ez, pentsatzen dut, horretara prestatuko zaretela eta, giro ederrean joanen dela. Epe luzera pixkat ikusita, zein izanen da talde honen helburua edo ezakit bertze txapelketaren bat ikusten duzuen hurbilera edo helburua ezakit ze helburu duzuen, ez? Ez txapelketa edo begibistan. Helburua da lehen esaten genuna, azkenean okupatzia pixkat herritan dauden frontoiak eta hartzia, emakumeen presentzia gehiago somatzia, kirola egitea eta mantentzia, ez? Azkenean, ja martxan jarri da talde hau eta datozenak, ongitorriak izango dire eta espero dugu alik eta talde handiena osatzia eta horrekin aurrera. Aurrera baita, gerora hori, beste herriko taldeekin, sare horiek, ez, egitea ere eta mantentzia. Eta nik etorkizunan ikusten dut hemen... Sekulako kantera, seguro. Sekulako kantera, bai. Txapelketa garrantzizko txapelketa. Bai. Dudik ez zetan. Noski. Ederki, mil esker eta zorte hon. Mil esker. Venga,